Errutina jaio urteko bizitza bakarra dela gaizitzi nekatua gaudelako betiko modun amestu ello gau ez dela bilege handikan ez dele kuatea dala Haupa ekipo, ongi etorriak 11 saiora, gaurkoan Iruñan gaude eta furgoneta berezia dugu erakusteko. Ez, broma bat dela, nirea dugu hor aparkatua, txokoa prest, beraz guazen nire gurpildun etxea, ezagutzera. Bueno ekipo, ikusten duzuen bezala, hemen baduzuen nire furgoneta, 2009 urteko Fiat Ducato bat da, txuri-txuria, kolore aldetik nahiko diskretoa edo zein tokitan aparkatzeko modukoa jendeak igual jakin gabe nire gurpildun etxea dela, eta tamaina aldetik L3 HB tamainakoa da, beraz, zutik egon naiteke inolako problemarik gabe, eta luzera aldetik duen distantzia horrek ematen dit aukera egongela txukun bat edukitzeko, hozkailu fin bat, eta gero sukaldetzeko, sukalde dotore bat, esan genezake. Gerora erakutsiko dizuete lasaiago, eta kanpotik ikusten duzuen bezala, han gorri ikusten den hori bada antena, ze bere barruan ere telebista jartzeko aukera dut, nahiz eta nik ez dudan erabiltzen eta kendua dut, baina badu antena telebista ikusi ahal izateko, hor goian ikusten zuen lerro txuri hori izango litzateke toldoa oso gutxitan erabili izan dudala, azkenean beharrezkoa duzulako edo kanpin batean edo autokarabana area batean ibili horrelako azalera edo perimetroa luzatzeko objektuak erabiltzeko, eta kasu honetan aparkatuak gauden parkin hau bada nahiko berezia, ze pasaden urte osoa eman nuen hemen bizitzen. Orduan, ongi baderitzozue, etorri nirekin, eseriko gara hor, txokoa prest daukat, eta azalduko dizuet pixka bat nire furgonetarekin emandako bilakaera. Goazen, torri. Bueno, ekipo, furgonetako zerrikitu guztiak erakutsi aurretik, gustatuko litzateke pixka bat testu inguratzea, ez? Kokatzea neure burua nola heldu den horrelako gurpildun etxe bat edukitzera. Duela 10 urte hasi nintzen, banun kotxe zar bat, eta kotxe hortan eguneko eskapadak edo egiten nituen, mendira edo hondartzara, eta hasi nintzen kuxinak eta edredoia edo izarak bertan sartzen. Egia da, oso kutre edo nahiko sinplea zen kanperizatzeko modu hori, eta ezin nuen egun bat o gau bat baino gehiago bertan eman. Baina hori izan zen nolabait atea mundu hontan sartzeko. Gerora azkenean egin izan nuena izan zen furgoneta txiki bat hartu nuen, busek eta zuren kanperrekoek erakutsi zigutenen antzekoak, Berlingo estilo horietako bat, eta aitarekin etxean sortu genuen altzaritxo bat, YouTubeko tutorial ezberdinak ikusten, azkenean orain pertsona guztiok badugu eskura informazioa gure gustoko edo gure beharren arabera nolabait kanperizazio bat sortzeko, eta material super simpleekin hasi nintzen horrelako bat egiten. Denbora urte bete edo eman nuen furgoneta horrekin, eta oso azkaro hartu nintzen txiki geratzen zitzaidala. Orduan, nire benetan duela 10 urteko ametsa bai bazela horrelako katxarro bat edukitzea, baina oso urrun ikusten nuen, esaten heldutan edo dirua aurreztekotan edo ez dakit euskalo, hemendik urte batzutara eukiko dut horrelakoren bat. Eta orduan hartu nuen trafik tamainako bat, aurrekoan Andonirekin hemen Diorrin egondu ginen horrelako bat ikusten, eta nire kasuan ez zuen Westfaliarik, ez zuen tetxorik. Beraz, naiz eta Berlingo batetik horretarako aldaketa nahiko nabaria zen, ze barruko espazioa asko handiagoa zen, falta motatzen nuen zutik ibiltzearen kontua, ez? Eskapadak eta bidaiak luzeagoak egiten nituen, gogoratzen ditut Euskal Herri mailan egindako hainbat bidai, baita peninsula mailan egindako bidaiak, bino, gero sentsazioa zen, bertan 3-4 egun ematen zen dituenean, etxera bueltatzean geratzen zinen nolabait makurtuta, ez? Simurtua bezala. Eta kasualidadez, oso laguna den Igorrek bere furgoneta saltzen zuela, esan zian, jo, Simon, lagundi dazu argazkitxo batzuk egiten salmentan jartzeko. Ze guk autokaraban handiago bat erosiko dugu, eta orduan nik bere zenuen inolako intentziorik furgoneta handiago bat erosteko. Baina, hau erakutsi zidanean, egunean izan zen
ez dakit, fletxazo baten antzekoa. Flipatu ninduen furgoneta ikusi bezain pronto, baina oso zaila iruditzen zitzaidan, batetik besterako saltoa egitea, ez? Eta orduan esan nion, jo, Igor, ea aukera dudan nirea saltzeko, eta saltzekotan, ditudan aurrezkiekin zuzenean erosiko dizut zuri. Eta hala izan zen, ez? Orduan duela 5-6 urte edo erosi nion lagun bati bere furgoneta, eta berak oso txukun zaindua zuen arren, nik nolabait etxe bihurtu nuen furgoneta, eta nire tokeak edo nire detailetxoak sartu nizkion. Espero nuena ere bazen, nik uste nuen hau erabiliko nuela nolabait bidai esporadikoak egiteko, ez? Asteburuko kontuak edo udarako planak, baita neguan igual eskapadatxoren bat, baina enekien hemen bizitzen bukatuko nuenik. Eta egia da izan zela oso erabaki erresa hartzekoa, pertsona bat hemen bizitzeko printzipioz inolako behar berezirik ez baldin baduzu oso aproposa delakoan nagoelako, azkenean hemen badut kalefazioa, beraz ez dut hotzik pasatzen, badut dutxa beroa, baditut 1 litro ur nahi adina erabiltzeko, eta gerora autonomia aldetik, elektrizitate aldetik izugarrizko autonomia daukat. Nire kasuan, furgoneta mugitzen den aldi oro, bigarren bateria kargatu egiten da, baina orain adibidez eguzkiak jotzen ari duen honetan, badugu eguzki plaka bat oso potentea, eta nik ez dut behin ere, azkeneko 5 urtetan ez dut behin ere furgoneta kargatzen utzi. Aukera duelako ere trifasiko moduan kanpinetan edo entxufatzeko. Hemen urte bat eman dut, eskas 10 bat hilabete eman nituen, eta zergatik erabaki nuen toki hau, azkenean Iruñean gaudelako, baina ez gaude Iruñaren erdi gunean, hau da, Zarat aldetik azkenean bilatzen dugu, egia da naiz eta isolamendu politu bat edukia duen, Zarat aldetik behar duzu lasaitasuna, ez? Espazio edo zonalde seguru bat baino lasaia dena, eta nire kasuan hemen gasolindegi bat daukat. Paseo bat daukat, orduan badakit jendea hemenka ibiltzen dela. Iturri bat dut hemen alboan. Erosketak egiteko bertan badago poligonoa eta supermerkatu ezberdinak. Eta gerora bizitza egiteko momentu hortan ez iaz egiten nuen lan hemen Iruñan, eta orduan bizitza egiteko txirrendularekin edo oinez mugitu ninteke inolako problemarik gabe. Orduan, aste tartez hemen bizitzen nintzen, eta esan bezala horrelakoak bai egin nitzakeela, hau da, hau normalean zuk ezin duzu egin, ezin dituzu gauzak furgonetatik kanpora atera. Baina hemen parkin berezia denez eta furgonetak aparkatzeko parkin bat denez, bai aukera dugula horrelakoak egiteko. Nire kasuan, eguraldiak baldintzatzen zuenean, horrelako txiringoa montatzen nuen, edo nire lanak egiteko edo eta denbora hemen pasatzeko, eta bestela, eguraldi kaskarra egon den momentutan, barruan egoteko aukera bai nuen, ze azkenean ere ventilatzeko baitut hainbat leiho, klaraboiak, eta eguraldia egokia denean kanpoan egoteko aukera dut, baina barruan ere oso gustora egon daiteke, zutik egon daitekelako, lasai asko sukaldatu, esan bezala, elektrizitate aldetik izugarrizko autonomia daukat, ordenagailuarekin lan egiteko edo editatzeko edo zein kontu egiteko autonomia askita soberan daukat. Beraz, ongi baderituzue, orain gonbidatzen zaituztet barrura sartu eta aipatu ditudan zirrikitu guzti hauek zuzenean edo en vivo ikusteko. Nahi duzue? Venga, guazen, torri. Bueno, ekipo, eta horren hemen barruan gaudela, aipaturiko gauza askori, hori, irudia jarriko diezue. Ikusten duzuen bezala, nahiko zabala den egongela bat daukat hemen, bada gehien erabiltzen dudan tokia. Eta, de hecho, hemen baditu nik furgoneta honi egin dizkiodan bi aldaketa nabarmenak. Denbora gehien ematen dudan tokia hau izanik, beharrezkoa edo ezinbestekotzat jotzen nuen argia edukitzea. Horregatik, atzean dudan, ohe gainean dudan klaraboia kendu eta handiago bat jarri nion. Egia da, ohean dudan hori, horrek badu estraktore eta airize egokituaren lana egin dezake, baina argia orduan ez da horren beste pasatzen. Eta kasu honetan ikusten duzuen bezala izugarrizko tamaina duen klaraboia dugu, eta horrela argitasuna kentzen diot, eta bestaldera eginez gero, eltxoentzako babesa edo moskitera jartzen da, ez? Eta honek
alboko leihoak irekita egiten duena da korronte bat sortu eta argitasuna zaratago haize mugimendu hori ere ahalbidetzen du. Ikusten duzuen bezala pilotuaren eserlekuak mugitu daitezke eta buelta eman daitezke eta hemen badugu zabaldu daiteken maila. Maila guztiz zabaldu daiteke, horrela 4 pertsonek nolabait lasai betean bazkaldu dezakete, ez? Edo nik gehienetan egiten nuena bazen hemen lana egin ordenagailuarekin. Mailaren azpian baditugu pare bat entxufe, 12 voltioko horietako bat, metxero entxufe horietakoa, eta gero 220 graduan beste horietako bat, eta orduan hau bazen nire egongela, langela, ez dakit nola esan. Hemen, igual, begira, ikusten badima hortxe goian, gerora bestela ikusiko da, hangoian banuen soportea eta antenarekin telebista jarri alizateko, baina ez dut asko erabiltzen, eta horrelako katxarro, tramankulo beltz bat edukitzeak nahiko ezakit klaustrofobia ematen zian, eta enaiz oso telebista zalea. Eta beste aldaketa bat izan zen, hemen gehitu nuen sukaldean espazio gehiago edukitzeko maila hau, ez? Hemen baditugu suak eta konketa edo pika, bai, ur beroa eta hotzarekin, gasarekin funtzionatzen duten bi su, bada gasarekin funtzionatzen duen elementu bakarra furgoneta hontan, kalefazioak egiten duelako dieselarekin, eta gero ikusiko dugun nebera edo hozkailuak egiten du elektrizitatearekin. Orduan honekin, sukaldatzeko, janaria mozteko, jakiak mozteko, askita sobera dut. Eta, hemen etxera sartu aurretiko, nolabait ongi etorri alfombra badugu, gure zapatillak, gure zikinkeria guztia kanpoan usteko, eta hemen behin gaudela, hor badugu komuna, komun horrek funtzionatzen du kaset moduko batekin, badu maleta moduko bat, 20 litrokoa bertan behar dituzun guztiak egin alizateko, eta pikak duen txorrota hartuta dutxa bihurtzen da. Esan bezala, serleku hauen azpian baditut 100 litroko depositu bat eta boilerra. Orduan, ur beroa horrekin lortzen dut. Boilerra bada sistema bat, zeina 5-10 litroko ur kantitatea irakiten jartzen duen, eta orduan 5-10 litroiekin 30-40 litroko dutxa bat hartu dezakezu. Askita soberan, hemen kanper munduan azkenean, edo niko dintzat, hartzen dituen dutxakoa dira nahiko harinak. Eta hemen azpian, sukaldearen azpiko aldean baditugu bostito guztiak, despensa modukoa, ez? Latak asko eramaten dira kanper munduan, hekatombe bat edukitzekotan horiek asko salbatzen bai dizute, hemen sukaldatzeko, ez dakit nazate, sartaginak, olioa, hemen ikusten duzun bezala badute gasaren dako bonbona, eta sistema hau honek badu, begira, erakutsiko dut hor kanpoan ikusi alizateko, askotan esaten omen dute lapurrek gas bidez lokartzen zaituztela, odena delakoa, nik arrazoia ez da hori, baina bai batzutan gasak eman ditzakela fuga modukoak, orduan. Hau bada detektore bat, orduan batzutan gertatu hori da, bonbona aldatzerakoan pitatzen hasten dela, fuga bat hartzen duelako, eta orduan bada, ez da gino esan, segurtasun neurri polit bat hemen barruan dudana. Eta ongi baderitzozue, igual aterako bagara, erakutsiko dizuete oe partea. Nahi duzue? Torri. Eta furgonetaren atzekaldean bagaude orain, ikusten duzuen bezala logelako parte izango litzateke. Printzipioz furgoneta honetan 4 pertsonek bidaiatu dezakete eta 4 pertsonek lo egin, baina ni bakarrik bizitzen egondu nintzen aldetik, egin izan nuena da litera desmontatu nuen. Honek baditu 3 modulo, ez? Finkoa doazen bat eta hemen zetorren beste bat, eta erdian kendu eta jarri egiten zen somier moduko bat. Nik zuzenean, bi hauek kendu nizkion, klaustrofobia edo goian egurrak ez edukitzeko, baina beste hori, bai, interesantea iruditu zitzaidala, bertan finko ustea. Zergatik, horrela, organizadore batzuekin arropa guztia eraman dezakedalako. Hemen badut kirola arropa, eta bertan jertxeak eta barruko arropa. Oheari dagokionez, beko partean egiten dut lo,
goiko parteak zeruarekin, tetsuarekin distantzia oso gutxi duelako. Orduan, erosoago bada hemen behan lo egitea, naiz eta horrek mugatzen zaituen asko gerora furgoneta honek eduki dezaken erabilera hortan. Azkenean ezin duzu barruan trasto handirik sartu, erdiko bide batean egongo balitz, bai aukera edukiko nuela, igual txirrindula barruan sartzeko, kanpoan eduki ordez, edo surf taulak hemen azpian sartu. Eta fijatzen baldin bazarete, hemen badut, lehen ikusi duzuen mai hori apoiatzeko badut hemen beste barrote bat, eta hauxe bada kanpoko dutxa. Orduan, barruan dutxatzeko aukera badut, baina kanpoan igual botak garbitzeko edo udan freskatzeko beharrezkoa baldin badut horre ere beste dutxa bat. Hemen baditut horrelako fruta kutxetan antolatuak nire tito guztiak. Hemen batez ere ura betetzeko deposituetan mangerarekin, bestelako mendiko botak eta horren beste erabiltzen ez dudan arropa edo zapatak. Eta honek albidetzen du pixka bat nire kaosaren barruan nolabaiteko orden bat edukitzea. Ohea, tamaina aldetik badia bat 85 esango nizkizuke, nik oso eroso egiten dut lo, eta 2 pertsonek lo egiteko askita soberan bada, eta ikusten duzuen bezala, nik gero sartuak dizkiot hor gantxo moduko batzuk, bentosarekin funtzionatzen duten gantxo moduko horiek, armairu lanak ere egiteko, ez? Horrelako txaketa batzuk edo jertxeak ere bertan eramaten ditut, eta bai beko oheak, hemen, edo goian joango litzateken literak, baditu entxufeak. USB-a igual gauetan mugikorra kargatzeko, edo argia, gaueko argitxo bat jarri nahi ez gero, alakoekin funtzionatu egiten dut. Eta horren, bira, sartuko naiz barrura. Banoa, txoin. Eta hemen erakutsiko dizkizuet asko erabiltzen ditudan tramankulo txiki batzuk, badirela gantxo moduko hauek, badute txorrada bat, baina oso erabilgarriak zaizkit niri. Batzutan baitut poltsa moduko batzuk, eta orduan gauetan mugikorretaz sartzen dut hor barnean, edo eguzkiak jotzen duenean arropa eskegi egiten dut kanpoan lehortzeko, eta baditut jarriak osotik zehar azkenean metalarekin oso potenteak direlako. Jendeari bestelako saioetan galdetu izan diot, jota, ze aldaketa egingo zenizkioke furgonetari edo zurametxetako furgonetan olako izango litzateken. Nik banuen ideia bat programa honekin, osaio honekin hasi aurretik, baina horren beste furgoneta ikusita, geroz eta argiago daukat nola atzeko erreforma bat egin nahiko nuken. Nire asmoa bada, 4 pertsonek bidaiatu alizateko furgoneta mantentzea, baina distribuzio hau ez zait asko gustatzen. Orduan, gustatuko litzaidake litera moduko bat jarri, eta horrela, egunez, erabili dezaket, hemendik sartuta ateratzeko espazio guzti hau, aurrekoan mendikanperrekoekin, edo furgokarabanekoekin, edo leokanperreko txakurren furgoneta horreko gogoratzen duzue, horrek bazuen kriston espazio hemen azpian, orduan, horrelako espazio bat gustatuko litzaidake eta faltan botatzen dut, eta hori izango zen nik egingo nuken aldaketa. Bestela, pertsona bat hemen bizitzeko inolako arazorik ez dago, oso erosoa da. Egia da, 2 pertsonek hemen oso gustora eman dezaketela asteburu bat edo bidai luze bat ere, hilabete bateko bidaia, inolako problemarik gabe eman ditzaketela 2 pertsonek hemen, baina bizitzeko izango balitz, nik gehienez jota pertsona bat sartuko nuke furgoneta honetan askatasun sensazio hori behintzat bermatu alizateko. Egia da, lehen kanpotik ikusi dugula furgoneta eta toldoa eta horietako guztia ikusi dituzue, erakutsiko dizuet hemen azkeneko kontutxoa badela, txirrindulak eraman alizateko dudan tramankulua, ez? Honi esker nik 2 txirrindula eraman ditzaket, eta inolako problemarik gabe bidairen bat egin izan dudanean, edo hiri erdigunera sartzeko, igual aparkatu egiten dut furgoneta kanpoan eta txirrindularekin mugitzen naiz, eta gero, ere, detaile moduan, nire etxea izan den aldetik segurtasuna behar dut. Orduan, gerturatzen baldin bazaretik ikusten duzu hemen dudan sistema hau, honekin egiten duena da behin furgoneta atzeko atea itxia dudala, erakutsiko dizuet, hau itxi eta inork ezin du ireki. Berdina badaukat ere alboko atean, eta gero kopiloto eta pilotoaren ateetan barrutik ere izteko
pestilloak edo baditut. Normalean iguale dozein pertsonak elizkioke jarriko, bino nire etxea den aldetik, edo izan den aldetik, eta barruan baliozko hainbat tramankulu ditudan aldetik, ezinbesteko jotzen dut. Ez da ikusten den gauza bietako bat, baina salbatu egiten zaizu edo oso garrantzitsua delakoan nago. Eta ikusi duzuen bezala, hau izango litzateke nire ametxetako furgoneta azkenean realitate bihurtu zen, eta hau izango litzateke nire gurpildun etxea. Ziur nago Euskal Herritik zehar elkar ikusiko dugula, bai mendietan, baita hondartza inguruan ere, beraz ikustekotan argazki bat atera eta agurtu, atea jo, eta ziur edukiko dudala hor trago bat hartzeko zehose, agurtzeko, eta deus, hurrengo saioan elkar ikusiko dugu, beraz, txintxo ibili, ongi izan, eta hurrengo saioa arte. Zuaitz biluzi bat aiz, basoaren erdian, erleen egaletan, itxasten den estia, odeiek arrasti